Frantziako ertetik ama topatu nuan etxean bakarrik. Zer egiten dau ama horrelan tristerik? Nobedade barriek entzun dodaz bani. Zen nobedade entzun dau aiaman euria. Eskondo iten zariala baiene semea. Nondiko aldakazu zeure emaztea. Frantziek ortekua bai ama neurea. Ez dut gura frantzesik hain gitxierrenik. Egin dodan promesau kumplitu diotenik. Ze promes dauko bama kumplidu eiteko. Joan bidera eta Andria hilteko. Zen amainaz kapaz hori egiteko. Joan bidera eta Juanita hilteko. Hain horren puñel horren zorrotza. Ikusi ez beste barik hilten dauzten bihotza. Hartuko dodaz bai ez itxibizirik. Lehenengo puñalkadan zeharkan bagarik. Abadea ekarri zu konfersau nahitian. Neure harima tristeau konsolau taitian. Abadea horrindago Elize aurrinego. Horrela nibilteko astigitxi dago. Zazpizera dodaz odolezka
garrentxu honek, zortzi garrentxu honek, naroa mundutik. Ainda galanta ama neure emaztea, lastime moten deusta, lastime moten deusta,